Irakaslea, umore honean dator, irakaslea oso jatorra, bere izena du aitor, atetik sartu, maitasun betez, horixe du bere motor, txiste batekin, hasten da beti, irakasteko prest dator, irakaslea izateaz gain, pertsona ona kalean, dantzari ona, nire amona, ematen du aurrezkuan, Aitor Matias, Asilas Frias, zurotxo bat bezapean, bertzatziloak bere tokian, impulso doa airean, gure aitorra pertsona ona, begira hor gurekin, zure txistea kontatzen duzu, alaitasun tapozakin, mira dizez, kertzen dizugu, gure maitasunarekin, irakasleo berena zara, tabagoa zaurrekin, Aitor oso jatorra da eta, gure irakasle bera, txirrinkarekin oso trebea, mendiak gora eta bera, momentu onak pasa ditugu, bizipenak konpartitzen, hala eta pozik biziko gara, une horiek gogoratzen. Handia,